Eta azkenik hiru bertsotarako gaia. Bizitza guztia itsasoan eman duzu. Gaur egun ohetik mugitu ezinez zaude. Leihotik sartzen zaizu itsasoaren olatu hotza. Hiru bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Bizitza guztia itsasoan eman duzu. Gaur egun ohetik mugitu ezinez zaude. Leihotik sartzen zaizu itsasoaren olatu hotza. Hiru bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Aita zana marinela zen, ta bizioa ezarri, lehenak eta orainak nola, dakarren hainbat lokarri, gaztetatikan sentitzen itzan, itsasoaren egarri, ontzi batean lehen ere musu, eman genion alkarri, ura joan zan eta geroztik, nabil estu eta larri. Niretzat ere urteak pasa, ohean nagoel barri, olatu hotz horiek dira de, niretzako bizigarri. Nahiz marinelak sarri ez izan, merezi hainbeste gradu, lagun zira nahi orain ohetik, zerbait nahi diet bialdu. Zoritxarrean gauzak estuta, langabezia ugaldu, baina hala ere nere lagunak itxaropenik ez galdu. Geroa ere bistan dagota, nahiz etorkizuna zaildu, segi uretan ofizioai, aldegun bezala heldu. Arrai freskoa lasai ekarri, portuan ahal bada saldu, lurrean ere zer janik ez da, urak ematen ez badu. 11 ordu urean pasa, eguzkitik ilargira, gauean ere polita baita, itsasoaren dizdira, ez dakienak zail da jakiten, han ohi degun ikus mira, ni hemen baina nere lagunak oraindik han ari dira. Aitona sartu egonagatik, bat ere ez zait kupira, oroitutzen zait lehen egindako, horren beste jirabira. Egunen baten irtetzen banaiz, ni etxeko atarira, azken arnasa eman nahi nuke, itsasoari begira. Jendea zutik ere jarri da oraingo honetan Sebastiani txaloa egiteko. Nola nahi ere, beren egoeratik kanpora, bere egoeratik kanpora aritu da itsasoa lanean ari direnai eta bar, da arraia ekarri eta ekarri eta itsasoan biltzez bada ez da jango eta abar. Baina ondo dago.